Egia esan, orokorrean nien naiz egon bat urduri. Gehien bat oso gustora neon burututen urteakin, eta argi dago pasia lortzea oso garrantzitsua dela, azkenean horrek argi dago, hori dela objektiboa, orduan lortu ezkeo primeran. Baina bestela lortu ez izan ezkeo ere oso gustuan egon ninduen urteakin, eta, bueno, emaitzan zain egon, argi dago beti emaitza positibotan baten zai, baina ez baldin bazan esango horren positiboa ere ez da bigarrengo mailan gerituko baldin banintzen alare, bestale gustora egongo nintzen nik uste. Baina, bueno, gora egota beti hobeto. Leheno lortu nunean ez zan erreixa, ez da, porque nire onduan inorek ez lortu, baina gaur egun gauzak asko esklusibo daudez, eta leheno 45 honentzako zan tokia da, guain 32 honenak, ez da, orduan dana asko zailago da, eta azkenean sarrera askoz gutxiago daude, ez da, orduan oso guztua lortu etelako paseietako bat, eta guain hori pixka disfrutatzea guren urtean sari honetaz, ez da. Baina orokorrean gustora, nik uste 3 final laurden hori lortu nituen hasieran, gero azken bigarren txapelketan beste final laurden bat, eta puntu desente jaso ditut, eta klasifikazioan oso ondo bukatu, gustora. Bai maila batian eta bestian ez da oparirikan. Nik uste lehenengo mailan azkenean, lehenengo txandatikan beti munduko honen aurka izea parte hartzen, eta beti ni nire buruan konfiatzeten maitzak iteko, baina azkenean nik uste ni bezala beste 30 surflari daudela, eta ez da bat erresa, erresa ez dago ezer. Norren maitzak lortzea urten adibidez, surflari oso onak egon dira emaitza dikatea gabe urte guztian zehar, da azkenean pixkalarretu da gatzea, zein hona dan da ez duen maitza ikatea, baina hori da gehien bat hori zirkuitua horren esklusiboa da, horren elitista da, azkenean bertan surflari honena daude, eta ez da berresa, orduan alde hortatik ez den nahi, nire buruai ez den nahi presio asko sartu, niretzako hau hor gora igotzea sari bada, da aprobetxatu nahi, disfrutatu nahi, eta nik uste gauzak disfrutatzen hobeto joango gara. Gehien bat nahi gureak eskatzen txapelketan bakarrikan ez zentratzeko, porque azkenean surfa bizitzeko era pila bat daude, eta nahi era guztita bizitza gustatzen zait, orduan alde hortatik egon naiz bai txapelketak egiten, konpetitzea asko gustatzen zaitelako, baina bestalde bai bidaiak egiten, da pixkat esploratzen olatu berriak, eta gero ere bai egon naiz ONG ezberdinekin lan egiten surfa erabiltzen, pixkat bai umei laguntzeko, ingurumen ere bai garbi mantentzeko, Surfrider Foundation, da Kind Surf esan dira buru belarri bilin izan urten baiekin, eta hurrengo urteetan bai gustatuko litzak jarraitza baiekin lanean, porque gauza oso onak aportatzizkien nahi bai pertsona bezala, eta azkenean surfan bitartez jendia laguntza baldin badago, primeran. Beti, nire burua beti ikusi privilegiatua bezala, azkenean nire lana gehien gustatzen egiten gauza egitea da nire lana, eta horretik beti oso privilegiatu naiz, baina argi dago hain 32 honetan sartzea hori azkenean pixkat pastelan ginda dela, bertan ez da toki asko, surflari asko entzat, da bigarrengo mailan piloa gaude, gogo handiakin iristeko honea, eta azkenean urte bukaeran, bi edo 3 aurpegi berri ongoia bakarrikan urrengo urtean, da oso gustu haietako bat esateagatik. Zer den honeta zer gaitz, zer den honeta zer gaitz, ezin deus esken.
ilusio handiak eta bertze gertatzen 2012an, da, zer dizut, disfrutatzeko gogo handiakin.